2016ko martxoaren 15ean, Bilboko ikasle mugimenduko 41 kide San Mameseko fakultatetik bortizki kanporatuak izan ginen. Zentro horretako zuzendaritzaren konplizitatearekin indar polizialak kampusean sartu ziren. Segurtasunaren aitzakiapean, Herri Unibertsitatea aurrera eramaten ari ginen ikasleak botatzera. Hiru egunez, hezkuntza zein bizi proiektu alternatibo integral bat burutu genuen. Gainerako kampusetako ikasleriarekin batera, unibertsitate kritiko, eraldatzaile eta borrokalari bat irudikatzen ahalegindu ginen. Indarrean dagoen akademiak markatutako edukiarekin hausten duen, hitzaldi eta tailerrak eginez, zirkulu elitistetara mugatzen den jakintza sozializatuz. Gure egunerokoa autogestio bidez antolatuz, gure arteko botere harremanak landuz. Haiek, aldiz, ikasleon autogestio saiakera oztopatzen erantzun ziguten. Gure kasa antolatzen genuen ekimen hori zigortu eta zapaltzen. Historio lazgarri honen ondorioak basatiak izan ziren. Geratu ginen 41 pertsonak identifikatu eta erresistentzia pasiboa jartzagatik 700 € isunak ezarri zizkiguten. Eraikin publiko baten okupazioa eta autoritariari desobedientzia larria leporatu ziguten. Denoi horren ezaguna dugun mozal legea aplikatuz. Hiritarron segurtasunerako lege hau gogor aritu da lanean, salaketa eta ekimen sozial guztiak jasartzeko. Datuak argiak dira. Indarrean sartu zenetik, 725 espediente ireki ditu Hego Euskal Herrian. Multen mekanismo honi, elkartasunez aurre egiteko, Loiolakoena azken kasua, gai ez bagara bere helburua lortuko du. Pizkanaka guk geuk gere burua geldiaraziko ditugu, elkarretaratze bat bera egin baino lehen ere, izunen beldurrez. Libreren laguntzari esker, hiru auziperatuk elegitea ezarri bagenuen ere, geure testigantza emateko aukera izan gabe ere arrazoirik ez dugula erabaki dute. Lege honek poliziaren hitzari ematen dion pisuari esker, eta izuna ordaintzeaz gain, 150 € zigor gehigarri bat ezarri digute, luzatzeagatik. Ari beretik, pasaden urtean ikasle mugimendu osoak bat egin genuen lehen aldiz Herri Unibertsitate bakar batean. Ordurartekoak fakultateka izan baitziren. Aurreko urtean San Mamesen ezarritako oztopoak salatzeko fakultate horretan bertan egin genuen egitzen Herri Unibertsitate erraldoi hau. Hobetu altzen ardua unen jarrera oraingoan, konturatu altziren ez zuela zentzurik ikasleon jarrera ekitzailea oztopatzeak, ez, berriro ere indar errepresiboak deitu eta arazorik gabe kampusan sartzera gonbidatu zituzten, oraingoan 203 ikasle identifikatuz. Eraso guztien gainetik, berriro antolatu dugu Herri Unibertsitatea kampus guztietan. Bilbon, aurten, otsaren 26, 27 eta 28an izango da. Beldurri gabe, UPV-ek zein errepresio indarrek ezarritako oztopoen aurrean ez gara kikildu, eta berriro ere, elkartu egin gara gure proiektuak aldarrikatzeko. Herri Unibertsitatea aurrera!